Eraso matxistaren kontrako txakur bat ikusi dugu, nola lan egiten duen. Ikusi dugu baita txakurra nola ibili ezaken korrei gabe, nola etzantzen dan, geldik, janaria ez jatia. Txakurra hauen prestaketa denbora asko damakie, egunero entrenatu behar dira txakurrak. Txakurrak eguneroko entrenamendu sakun bat behar du, eta txikitatikan hasi behar dira entrenatzen. Eta txakurra jakin behar du zer dan agur bat eta zer dan eraso bat ja txikitatik. Bueno, txakurra hau da Azuka izena du, belgar hartzai txakur malino isa da. Da normalean hau niretzako dira Formula 1. Txakurrentik oso inteligente dira, oso azkarrak, polizik eta jende hau gehienak erabiltzen duna. Zergatik denetarako balio duelako, bai agilite egiteko, bai canicross egiteko, bai defentsarako, bai bilaketak egiteko, denetako balio duen txakur bada, eta ez dela atzaka botatzen. Txakurra hauek bai, balio hue, bomberuak eta erabiltzeue, uhaldeak eta egoten dianean, jendea bilatzeko. Oso bikaina dira txakurrak, lan hau egiteko. Bueno, txakurra prestatzeko zuk adibidez 4 urte terdi dauzka, txikitatik hasi da entrenatzen, eta gutxi gora bera 2 urte terdi behar dira txakur bat oso ondo prestatuta edukitzeko. Eta egunero entrenatuta, oso importantia da. Txakur bat ekilibratuta edukitzeko behar ditu 4 erreferentzi oso importante dianak, diala disiplina, maitasuna, jolasa eta janaria. Disiplinakin ez dut esan nahi txakurra joi bartzaiola eta horrela, ahotsarekin ebai disiplina sartu dezake. Bere ordu dauzke jateko, bere orduk entrenatzeko eta hoi pixkat rejatablan eman bar dira gauzak. Entrenamendu txar bat eukitzio lima du, janaria ez zaio ematen zaio janaria, baina berriz errepikatu behar da ejerzizio hori janari hori irabazteko. Jendeak ez da txakurri bildurra dion jendeak, nolako harrera ez duen txakurren aurrean? Txakurra ez du ikustezu eta ez du ematen adibidez pitbull bat bezala, igual jendeari ikara gehiago ematen diola, baina da txakur normal bat, baina gero jendea umeek eta etortzen dira, da txakurra oso ekilibratua da, umeeri jendeari oso alaia da txakurra. Baina gauza rarua ikusi ditunean txakurrak, erasoak eta beste gauza bat, txakurra txipa aldatzen zaio eta hori egiten du, eraso egiten du. Jendearen babeserako erabili daitekeela txakurra, jendeak ez da gutze aldu txakurraren erabilera hau? Ez du oso ondo esautzen, zatik, guen hasi dira txakurra hauek, emakumeek eta maten txakurra hauek eraso matxistaren kontra. Ez dira oso ezagunak, guen hasi dira txakurra hauek pixkat ezagutzen, baina oso zaila da olako txakur bat eukitzea, zeren eta ejerzizio asko behar du, denbora asko pasabarrauk ez txakurrakin eta disiplina bat sartu behar diozu txakurrari. Txakur honek ikasi dezake nahi duzun guztia. Edozein gauzatako erabili dezakezun txakurra da. Ze ikasi dezake, agility egiten, edozein produktu, edozein gauzak hartzia. Guen hasi dira txakurra hauek adibidez gerra zibileko ezurrak bilatzeko, canicross egiteko, resistentzia asko dauketelako, eta denetako balio de. Dia txakur batzuk denetako balio buenak.